azkenean sinatu dugu errenteriko etxetxeko laguntzako hitzarmena. Hitzarmena hau bazetorren, aspalditik ari ginen, azkeneko hamarkadan, borrokan ari ginen, ateran ari genula eta ateratzen, da, bueno, gauza ezberdin egatik ezin izan dugu negoziak eta nahi genuen bidetik eraman, eta azken urte honetan, batez ere langile taldeak eduki duen batasunagatik eta eduki duen konfiantzagatik atera dugu, lortu dugu guk nahi genituen terminoak mai gainean jartzea, guk nahi genituen eragileak inbolukratzea, zeren ez dugu aztu behar hori izan dela irun arteko negoziaketa bat, batetik daukagu guk azpi kontrata daukagun enpresa, oraintxe kasu honetan arki sozial dena, eta bestetik dago baita ere udaletxea. Udaletxeak beak aturako konpromisoai erantzuna eman die, eta bueno, ba, hau bideragarria izan dadin, baita ere lagundu du, baita ere bere zatia jarri du. Guk hitzarmen hau sinatzeakoan esan deguna da, bueno, eta horregatik ari gara gaur txintxin egiten, guk uste deguna hau dela abia puntua helmuga baino. Honek ematizkigu berme batzuk orain arte ez gene euskanak ezin ditugula ezta metxer egin, orain txe jarri ditugu ja erreformaren aurkako klausula guztiak sartu ditugu hitzarmenean, ordu kopurua jetxi dugu, gure egonkortasuna lortu dugu, orain kasuak igo edo kasuak jetxi gu mantentzen dugu gure soldata bi hilabetez, lehen kasu bat sartu edo kasu bat atera gure soldata jetxi egiten zen. Orain mantentzea lortu dugu, lortu ditugu esamen ginekologikoak egitea, lortu ditugu bajak lehenengo egunetik ordaintzea, lortu dugu bajek ez edukitzea paga estran inungo eraginik. Eta hori ospatzeko galguetzako egun handia da, emakume kolektibo honetan gaurtik aurrera honek inflexio puntua markatzen du. Egia esan kolektiboa da, batera mantendu den kolektiboa da. Ez da urte erresa, greba hiru egunetako greba egin dugu, manifestazioak, kontzentrazioak, bilera atentxoak edukitugu, eta egia esan kolektiboa beti batuta mantendu da, eta kolektiboak jakin izan dugu honi erantzuna ematen, eta egoera zailei aurre egiten. Eta horri esker, lortu dugu enpresako lehen hitzarmena, eta espero dezagun, hemendikan aurrera izango dena da, hemendikan aurrera tokatzeguna daukaguna hobetzen jarraitzea, eta berdin mantenduko degula, bai sindikatuarekin eta bai langile kolektiboarekin daukagun sinergia positibo hori, izan dadin gaur egun dazkagun baldintzak are eta gehiago hobetzea eta sektore hau are eta gehiago duintzeko.